Historialaria zara Inigo ikasketaz, eta lanbidez ere bai, bigarren hezkuntzan ematen dituzu klaseak, bokaziozko irakaslea zara? Nik uste dut bokazioarena trampa txiki bat dela. Eta askotan bokazioarena erabiltzen da gauza asko asumitzeko, nahi zitugun gauza asko egiteko. Nik historia ikasi nuen, historia gustatzen zitzaidalako, historia maite nuelako. Historialariok daukagun irtenbide bakarretako bat da klaseak emotea, saiatu nintzen, ikusi nuen gustatzen zitzaidala, benetan gozatzen nuela klaseak emoten, eta horri dedikatu diot nire lanbidea, hori da nire lanbidea gaur egun bai. Gazte delinkuentziari eta hirigintzak gai horrekin duen eraginari buruzko tesi edo doktorego tesia egin zenuen. Bai, nik egin nuen master bat, historia garaikidekoa Euskal Herriko Unibertsitatean, eta tesia, nik nire asmoa hasiera batean zen zinema kinkiari buruz egitea. Gero gaia dibertsifikatu zen, fenomeno kinkia zinintzen aztertzen, eta ikusi nuen fenomeno horren, gazte delinkuentziaren fenomeno horren atzean, basego dela hainbat faktore, eta faktoreetako bat hirigintzarena zela. Eta orduan hasi nintzen, garai hartako hirigintza aztertzen, eta bi auzo konkretuengan jarri nuen arreta. Bilboko Txarkoaga auzoan eta Madrileko San Blasen. Eta horri buruz aurkeztu nuen eta defendatu nuen tesia 2018an. Doktorego tesi hori egin zenuen eta proiektua bidali zenuen Tene Mujika lehiaketara eta baita saria irabazi ere. Bai, bi auzo horiek aztertu nituenean ikusi nuen bi auzo horien jatorria Etxola auzoak zirela. Auzo horiek eraiki ziren hirietan zeuden Etxola auzoekin bukatzeko edo arazo horri irtenbidea emateko. Doktorego tesian bai Etxolen auzoa oso modu azalekoan aztertzen dut, eta geratu nintzen hor godekin gai horretan sakontzeko, eta Tene Mujikaena izan zen aukera bat horri irtenbidea emateko eta horretan ikertzen jarraitzeko. Benetan oso gai interesgarria eta berezia iruditu zitzaidalako. Konta iguzu, nor batuko dan solasaldira hemendik gutxira? Hemendik gutxira nire lagun bat batuko da, Daniel Sarriugarte idazlea, eta berarekin egongo gara hitz egiten liburuari buruz eta beste hainbat konturi buruz. Baina oparotasunarekin batera izurria ere edatu zen. Zikintasuna, kutsadura, zarata eta miseria edatu ziren Abra itsasadarretik. Inigo, 20. mendearen erdialdean, ingelesen zelai honetan 50 bat persona hasi omen ziren bizitzen Etxoletan, zenbat izatera iritsi ziren? Bai, Etxolen fenomenoak fase desberdinak izan ditu, baina beti goraka egin du, ez? Eta hemen ingelesen zelai honetan, azken fase horretan 59-60 urterako 200 pertsonatik gora bizi ziren hemen zeuden Etxoletan. Gerra Zibilaren aurretik eta ondoren Bilboko hiriaren industrializazioa pilpilean zegoen eta horrek eragin zuen migratzaile asko etorri izana ona. Bai, migrazioak ere fase ezberdinak izan ditu. 19. mendean agian inguruetako zonaldetatik etortzen ziren migranteak, Arratiatik edo Urdaibaitik, Bizkaitik gehien bat, Kantabriatik eta Arabatik ere bai. Eta gero, Gerra Zibilaren ostean berriz industriak gora egin zuenean, migrazioa martxan jarri zen, izugarrizko indizeak lortuz, eta gehienak etortzen ziren penintsulako puntu desberdinetatik. Baina arazoa zen honea etorri eta ez zeukatela non ostatua non hartu. Frankismoaren leloetako bat, lelo propagandistikoetako bat zen Bizkaia y trabajo para todos. Eta hori horrela zen, hemen langabezia oso minimoa zen, oso anekdotikoa zen, eta etortzen ziren migratzaileek, etorri eta hurrengo egunera lana zeukaten eta lanean hasten ziren. Ez egoena zen guztientzako etxebizitzarik. Egia da, etxebizitza gutxak bazeudela, gehien bat hemen Bilboko zabalgunean, baina oso garestiak ziren, burgesiarentzako etxebizitzak ziren eta hori langileek ezin zituzten ordaindu. Zer gertatzen zen orduan, langile askok etxebizitza horiek partekatzen zituztela eta agian etxebizitza batean 3-4 familia elkartzen zirela, eta beste askok egin zuten esan zen mendimagaletara jo eta beraien etxebizitzak eraiki. Eta liburuan diozu langilego guzti horren 10% ia bizi zala Txaboletan, ezta? Bai, 10% gitxi gora bera Txaboletan bizi zen. Guztira ziren 26.000 biztanle. Garai hartan Bilbok ez dakit zehazki zenbat biztanle izango zituen, baina asko ziren hiriaren biztanlego osoarekin konparatu. Eta horrek ere fenomenoaren dimentsioaren berri ematen digu. Garai hartan Bilboko edozein puntutatik ikusi alziren Etxola auzoak. Bat hemen bertan zegoen, zubi horren azpian, edo Lasalbeko zubi horretatik oso gertu,
baina mendi magalak etxolez beteta zeuden, eta hiriko edo zein partetik ikusi ziren eta bizkarra eman ezin zitzaion fenomeno bat zen, eta autoritatek bizkarra eman zioten. Eta nola egin zioten autoritateek eta agintariek etxe bizitza urri hoiei aurre egiteko? Frankismoak transmititu nahi zuen irudiaren aurka frankismo oso estatu ahula zen. Osa, represioa oso gogorra izan ziteken, baina oso estatu ahula zen, bereziki potere lokalei dagokionez. Entxufismo asko zegoen, kazikismo asko, eta bazen jendea zegoena prestatuta gobernatzeko, edo hiri handi bat gobernatzeko. Bilbon industrializazioak eragin ezaten hasi zuen, eta Bilbo izugarri hasi zenean, hemengo autoritateak ez zeuden prest horri aurre egiteko, ez zukaten bitartekorik, ez zukaten inolako biderik, ez egiten nola egin aurre, eta orduan egin zutena izan zen beste alde batera begiratu, bizkarra eman, eta pentsatu hori noizbait, nolabait bere kabuz konponduko zela, eta hori zen bere kabuz konpondu. Bitartean migratzaileak trenez zetozen Bilbora egunero, ez da? Bai, gaur egungo abandoko geltokiko irudi ohiko bat hori zen, trenak heltzea Mirandatik, eta Mirandatik zetozen beste lekuetatik, eta jeiztea migratzaile pila bat, zeuskaten ondasun gutxiekin, kartoizko maleta famatu horiekin, eta horra heltzen ziren, hor zukaten norbait zain, zenideren bat, aurretik etorritako zenideren bat, edo ez, eta horrazten zen beraien ibilbidea. Hurrengo egunan segurazki lanean hasiko ziren, baina horietako askok ez zuten etxe bizitzarik izango. Eta horra bandoko geltoki horretan, zegoen taxi zerbitzu bat, astoek egiten zutena, eta astoek laguntzen zieten migratzaileetako askori, mendi magaletara igotzen, etxola auzoetaraino heltzeko beraien ondasunekin. Hasieran pensatzen dut etorriko zirela behar bada gizonak lanera eta atzetik familia osoa. Hori da, lehenengo bat etortzen zen, agian bere kabuz, askotan ere aurretik zenide batek edo herrikide batek abisatuta, etortzen zen gizona lan egitera, eta behin ja sentatuta edo behin ja lekua izan da, atzetik etortzen ziren emazte eta seme alabak. Euskaldunak ere horrelako etxetan bizi izan ziren? Bai, ustenaren kontra, Euskaldunak ere bizi izan ziren. Portxentaia uste duguna baino altuagoa da, eta ez ziren gehiengoa, evidentemente, baina uste duguna baino altuagoa. Eta etxola batzuetan ere euskaraz entzuten zen, etxola batzuen barruan. Hori uretamendi nahi bez, horren testigantza eman didate. Baita hijitoak ere, ez da? Hijitoak ere bai, noski. Etxola auzoetan bizi zirenak langileak ziren, eta gizarteko baztertuak ere. Eta horre hijitoak transhumanteak diren arren, batzuk ere asentatu ziren, eta hijitoak ere asko bazeuden etxola auzoetan. Berez, etxolen bigarren fase azten denean, hau da, etxolak eraizten dituztenan, eta otxarkoa garekitze dutenan, etxolak ideak horra sartzeko, etxolak mantenduko dira Bilbon, 80. hamarkadaren bukara arte, eta hor gehien bat hijitoak bizi izango dira. Eta nolakoa zen emakumeen egoera garai hartan? Latza, beti bezala, baina are latzagoa baldintza sozioekonomikoak direla. Eta dena den emakumeak izan ziren auzoetan denbora gehien eman zutenak. Gizonako izango auzotik irtetzen ziren eta joten ziren fabrikara edo dana dalakora lan egitera, eta emakumeak auzoan geratzen ziren. Etxerako lanak egiten, erosketak egitera jizten ziren Bilbora, noizean behin, iturrietara urrun zeuden iturrietara joten ziren Urbila, ropa garbitzeko, bainatzeko, eta beraiek izan ziren lehenengoak sare komunitario edo auzo sare horiek sortzen barkatu. Beraiek eman zutelako denbora gehien auzoko kale horietan. Otxarkoaga auzoa aipatu duzu, 1971 urtean hasi ziren eraikitzen, eta liburuan etxola vertikalak izena eman diozu. Bai, 71 ja lehenengo familiak sartu ziren. 71 bota zituzten etxola auzo guztiak, etxola auzo batzuetan erresistentzia handia egon zen, hori bezalako beraien bizitokia, etxola batzuk oso sendoak zirelako, arriskoak egindakoak, eta adibidez Monte Banderasen, hemen ingelesen zelaian, resistentzia handiak egon ziren. Baina, 71 sartu zituzten Otxarkoako etxe horietan, eta garai hartan ez zegoen besterik auzoan. Zen auzoa hiritik 3 kilometrotara zegoen auzo bat, Porlanesko uharte bat zen, kaleak ez zeuden eginda, lokatzeskoak ziren, eta etxe bizitzak ziren oso txikiak, oso modu prekaren eginda, oso material merkeekin, oso modu azkarrean eraikitakoak, urte bete baino gutxiago behar izan zuten Otxarkoaga eraikitzeko, eta hor sartu zituzten, eta sartuta berehala etxek ja izugarrizko gabeziak zituzten. Bai, etxoletako egoerarekin aldeatuta, nolabaiteko hobekuntza egon zela, pertsona hauen bizi baldintzetan,
baina ez ziren baldintzarik optimoenak, onenak, gainotzu gabezi asko zeuden, oso etxe bizitza prekarioak ziren, eta gainera, Etxola auzoetan sortu ziren sare komunitario guzti horiek, Otxarkoagan hautsi egin ziren eta berreraiki behar izan zituzten. Tesirako ikertu egin zenituen Madrideko San Blas auzoa eta Otxarkoaga auzoa ere. Zer dute amankomunean ba? Bi auzoak eraiki ziren hirietan, beraien hirietan zeuden zegoen etxolen arazoari aurre egiteko. Otxarkoaga eraiki zen Bilboko etxolakideak sartzeko eta San Blas Madrideko etxolakidei ere bizitokia emateko. Eraikuntzaren zerean ere badaude antzekotasun handiak, San Blas oso azkar eraiki zen, oso modu prekarioan, San Blas ere uharte bat zen Madrilgo hirigunetik oso urrun, ez zegoen konektatuta hiriarekin, ez zegoen errepide bakarra zegoen, ez zegoen metrorik, ez zegoen ezer. Eta soziologikoki ere biztanleak oso antxerakoak ziren migratzaileak, kualifikatu gabeko langileak, eta historia oso antxerakoa da ere. Auzo elkartea sortu zen, oso indartsu izan zena, bizi izan zituzten gabezi aurre egiteko, gabezia horiei beraiek aurre egin zieten, beraiek sortu zituzten gune komunitarioak, beraiek borrokatu zuten horren alde, eta 80. hamarkadan ere, delinkuentziaren eta heroinaren kolpea bi auzoek oso antzera pairatu izan zuten. Etxolatan bizi izan zen jende eura kanpotik etorritakoa baztertuta sentitu izan zen? Bai, hasieran bai, oso txarto tratatzen zituzten, urrumurru asko zabaltzen ziren beraiei buruz, gehien pairatzen zutenak aurrak ziren, aurrak jaitsi behar ziren hirira eskolara, eta hor aurrez aurre ikusten zuten ze desberdintasun zituzten Bilboko biztanleekin, janskeran, berbakeran, higienean denean, eta arazo asko ematen zizkieten eskoletan, iraintzen zituzten, esaten zieten gaixotasunak zituztela, ez ubiltzeko beraien gana, gaixotasunak kutsatuko dizkizuete, hijitoak bezala bizi dira, ez dira garbitzen, ez dira fidatzekoak, eta nik uste dut aurrak izan zirela hori gehien pairatu behar izan zutenak. Bertokoak sentitzen dira eta haien ondorengoak ere? Bai, gaur egun bai, evidenteki beraien herriko zerarekin ondino loturak mantentzen dituzte, asko jubilatu izan zirenean herrietara itzuli ziren, Extremadurara, Galiziara, Andaluziara, baina bilbotartzat daukate beraien burua, eta beren seme-alabek eta beren ilobek ere bai. Eta beraiek hemen egin dute bizitza eta bilbotarrak dira noski. Dokumentazioa bildu duzu eta baita Uretamendi auzoko testigantzak ere? Bai, nik hori dut izan dela interesgarriena. Nik oso erraz izan dut, Uretamendira agertu naiz, agertu nintzen, jarri nintzen kontaktuan auzo elkartearekin, auzo elkarteak lortu zizikan kontaktuak eta elkarrizketa pila bat egin dituen eta horri esker testigantza pila bat lortu ditut. Uretamendi daukan berezitasuna da, etxolak eraitsi zituztenean, etxolakideak mantendu egin zirela. Etxolak mugitu zituzten eta dirua batu zuten etxolak eraitsi behar zituzten, eraitsi baino pizka aldenago, eta sortu zituzten etxe bizitzak. Orduan, etxolakideak Uretamendikoak behintzat angeratu dira. Orduan oso erraza da Uretamenditik pasatzea eta etxoletan bizi izan den norbaitekin topo egitea. Beste auzoetan errealitate oso desberdina izan da, Etxola auzoak desegin eta guztiak kamioietara igo eta Otxarkoagara eraman bai zituzten. Ba aldago Bilbon honen guztiaren oroigarririk? Ez, hori da kontua. Bilbotar askok ez dakite zer gertatu zen, ez dute realitate horren berri, bai noizbait agertu direla reportaik telebistan, egunkarietan, orain komiki bat argitaratu da ere bai, Las Casitas de Ojalata izenekoa, eta pizkanaka memoria gaude edo badago edo ari da berreskuratzen. Baina nik uste dute ondino asko falta dela eta Bilbo hori gaur egungo Bilboren parte ere bada, eta nik uste dut merezi dagoela bintzat gogoratzea eta jakitea hemen zer izan zen, zelan bizi izan zen jende hura, zelan tratatu zituzten bilbotarrek eta zer suposatu zuen horrek hiriarentzat.